Egunon, iritsi da korrika azken egunera, amaierara. Gaur bukatuko da 11 eguneko zoro zoragarrien bidaia, euskara ahoz aho eta mezua eskuz esku ibili dena. Amurrion hasi eta Donostian bukatuko dena. Gipuzkoako hiriburura, Donostiara, Añorgatik sartuko da eta Bulebarren bukatuko da korrika. 12:00 izango da hori. Azken kilometroak baino ez dira falta, mezua nork idatzi duen jakiteko eta idatzitako hori entzuna ahal izateko. 22. korrika honi hitzekin amaiera emateko. Hori guztia 11:30 aurrera jarraitu ahal izango duzue berriaren webgunean, berria.eusen, berriak gainontzeko euskal hedabideekin batera egingo duen saio bateratuan. Donostian ikusiko dugu elkar. Egun ona izan, ekin eta egin korrika.